Naiz Irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ez da giro ingurune politikoan, batetik Trump eta Iran. Trumpek baldintzari gabe amore emateko eskatu dio Irani eta Amerikako estatu batuakek Iranen zeruaren kontrol osoa duela adierazi du. Ukraina ere zutan, atzo Kieven urteko erasorik hilgarrienetako bat bizi izan zuten. Gutxienez 14 pertsona hil dira, eta ehundik gora zauritu Kieven eta Odesan. Eta Espainian Pedro Sánchez gobernuko presidentea EH Bildu eta EAJarekin bilduko da gaur, Espainiako gobernuak investiduraren aliatuekin duen harremana aztertzeko, PSOEko antolakuntza idazkariak ustelkeria sare batean izan omen duen parte hartzearen ondorioz. Pedro Sánchezen aldeko manifestazioeko ospetsu egin zuten pasaden urtean 80ko hamarkadako abesti hau. Rafaela Carrarena da, italiar abeslari ospetsuarena, eta hemen lotura gaurko egunez jaio baitzen Carra, italiar artista, dantzari, aktore, eta telebista aurkezlea. Italiako telebistako erregina eta Europan eta Hego Amerikan pop kulturaren ikonotzat definitu zuen kritika italiarrek eta nazioartekoak baita ere. Gainera, 70ko eta 80ko hamarkaden artean feminismoaren eta emakumearen sexu askatasunaren aitzindari bihurtu zen Italiako eta Espainiako telebista eta musika industrian. Bere ibilbidean zehar, 37 herrialdetan 25 album argitaratu zituen. Mundu osoan 60 milioi disko baino gehiago salduz. Bereak dira Tanti Auguri, Fiesta, Lucas, En el amor todo es empezar. Bueno, temazoak. En el sur se pasa mejor. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Hori, zuk uste duzu joan den ostegunean Iñaki Sotok aipatu zuen kardashianismo politikoa badela munduko gerren eta Pedro Sánchezen kiliko lotasunaz izketan hasi eta Rafaela Carraren musikarekin hemen dantzan egotea? Guztiz ados. Totalmente, ez da? Hori aipatzen duzula, nik uste dut Rafaela Carra izango dela gaurko protagonista, Rafaela Carra usaia hartzen diot asteazkenari. Bai, kontua da, bide guztiek beraren gana garamatzatela. Adibidez, bazenekiten Carrak Hola Rafaela izeneko telebista saio bat izan zuela Espainiako telebista publikoan? Bai, 1982tik 84 irauntzuen programa zuzeneko show bat izan zen. Eta bertan elkarrezketak, platoko emanaldiak eta lehiaketak egiten ziren, hau da, elkarrezketa akustikoak egiten zituzten. Gonbidatuen artean besteak beste, The Pretenders, Celia Cruz, José Luis Rodríguez el Puma, Miguel Bosé edo Ero Ramazzotti zeuden. Baina ospetsuena agian bideo da. The Beatles taldearen bertsioak egin zitueneko. Eta hemen lotura, James Paul McCarthy, britainiar kantautore, kompositore, musikari, multi-instrumentista, idazle, aktivista, margolari eta aktorea gaurko egunez jaio zelako non eta Liverpoolen. John Lennon, George Harrison eta Ringo Starrekin batera mundu osoan ospea lortu zuen The Beatles, Britania rock talde mitikoaren baxu jotzaile eta abeslarietako bat izateagatik talde hautsi ondoren bakarkako musika ibilbideari ekin zion. Gutxienez 1000 abesti konposatu ditu 50 urte baino gehiagoko ibilbidean. Entzun dugun bere azken abestia Barbara Streisandekin erretratutako kolaborazio bat da. What if it rained? We didn't care. He said that someday soon the sun was gonna shine. And he was right. This love of mine
Barbara ipatu duzunez, loturarekin jarraituko dugu. Rafael Akarrak egin zuen azken musikalak, Barbara izena zuen, 80ko hamarkadan Argentinan telenovelak oso ospetsu egin ziren eta testu inguru honetan Rafael Akarra bere ospearen gorenean Buenos Airesera iritsi zen eta Barbara egin zuen. Filmak ez ohiko musikale romantikoa, tokiko telebistan ohikoa ez zen genero nahasketa bat eskaini zuen. Lankidetza hori Karrak Argentinako ikuskizunen egindako sartu irten bakan bat izateaz gain, hiriko paisaiarik esanguratsuenak erakusten zituen leiho bat ere izan zen. Bere esentzia diktadura militarrean harrapatuz. Filmaketan teknikari italiar eta argentinar talde misto bat egon zen, horietako batzuk Federico Fellini eta Luchino Visconti bezalako zinegile ospetsuekin lan egin zutenak, eta honen badu bere lotura baitere. The way Contini puts his image through a prism. I feel my body chill, gives me a special thrill each time I see that Guido neo-realism. I love the dark and handsome guys with their skinny little ties, dressed in mud, looking out of sight. I love to watch them as they cruise with their pointy leather shoes, wearing shades in the middle of the night. Whatever Guido does, it makes me smile. He is the essence of Italian style. I love the glamorous and Latin world, but only Guido can. Goazen loturarekin. Gaurko egunez, jaiozelako Isabella Rossellini, italiar aktorea, Roberto Rossellini, italiar zinema zuzendari, eta Ingrid Bergman, suediar aktorearen alaba. Baina tira, dagoeneko bere izena egin du zinemaren industrian Isabelak. A Matter of Time filmarekin debut egin ondoren, Rosselinik David Lynchen Blue Velvet pelikulan egindako lanagatik hartu zuen ospea. Ondoren iritsiko ziren Death Becomes Her, Cousins, Will It Hurt, Fearless. Eta azken hilabetean bolo-bolo ibili den Agnes Mojaren papera egin zuen Konklabe pelikulan. Lan horrengatik emakumezko bigarren aktore onenaren Oscar sarirako hautagai izendatu zuten. Eta aktore batetik bestera. Gaurko egunez jaiozen Itziar Ituño aktore bizkaitarra. Ezagun egintzen ETV bateko Goenkale telesailan egindako paperagatik. 15 urtez Nekane Beitia pertsonaia antzestu baitzuen, baina gerora ikusi dugu Lasa eta Zabala, Errementari eta Loreak filmetan besteak beste. Halaber, La Casa de Papel telesailean, Antena 3 katean, aurrena ondoren Netflix plataforman, egindako lanak nazioartean ezagutarazi du. Eta orain, Itziar Ituño protagonista duen euskarazko telesail berri bat grabatzen ari omen dira. Argi Gorriak euskaraz grabatutako thriller kutsuko komedia dramatikoa izango da. Zuzendaria Alberto Gastesi Donostiarra da eta protagonista nagusia esan bezala Itziar Ituño. Duraren ostean bilakatu ginen ondartza. Dena paretzen denean elkartuko gara bidean berriz zuetani aurretik daukagun bidaia eraikitzeko garaia baita. Beldur dela badakit normal, hainbeste mobidakin. Tira eta Rafael Akarra ezingo dugu elkarrizketatu, baina zein dator gaur? Tira, lehen ere peieri kontatu bezala, maskakeko lagunak datoz, boskotean, hemen bajo elektrikoa, bateria, teklatuak, gitarrak eta den hartuta, eta entrevista akustiko gozo egingo du beraiekin, Pablo. Eta gainera, Josune Belez de Mendizabalekin ere Gasteizko Lorazainen egoera zariko gara. Doinuetatik aratago tardean, Kartxotun Sainek bere abesti gomendien zerrenda osatu digu. Eta, ikusiko zuten entzuleak, Instagramen, baina, Sara Azturtzaren kontzerturako sarrerak zozkatutu behar ditugu ere gaur. Eta gauza gehiago ere kontatuko dizkizu txarrak batzuk, ze Pablori gitarra laportu diote. Entzuleok ekainak 18 ditu gaur eta asteazkena da notizia txarrasko munduan, baina gurean ere bai. Pabloren sigma laportu baitek. Eta gure afinadorea barruan zegoen. Zuekin entzuleok Pablo Zurutu zaira estortza. Egunon. Tristura. Koiaua. Apurrak.
Eta zuekin entzuleok ahotsa bueltan duen Goiuri ez eizarandia, Pabloren gitarra joan da eta Goiuriren ahotsa izuli da, egunon Goiuri. Egunon, baina pena baten dit. Eta hemen beti konstanten mantentzen dena, nahi izziete gitarra lapurtzen, ez zaita ahotsa joaten. Hitz egin zuk, ozen, eta ikusiko duzu. Ozenago? Ez esan nahi dut, zuk esaten ulertu izut, bai. guztietan, niri ez zaite zer gertatzen sekula, Egurra ikutuko du. Hori da. Hemen gure maila egurrezko baita. Entzuleok izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 10 eta 18 minutu ditu oraintxe, 1003 du bigarren kafeak, goizak 10 eta 18, ekainak 17, gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Apostu jotzen diolatzeko kotxeria aparkatzen horrek. Goiuri nik uste atera barko zenukela eta esan tipua jaia nahi duen zuk aparkatzea kotxea oso guapa izango zen. Bienigo, ondo hasi dugu eguna. Ez baino gero, a ber, Goiuri. Badakizun nik aparkatzeko... Gizona da, ez dizu esango baietz. Baina momentazo bat izango da. Boom. Baina, nik enuke jakingo ondo aparkatzen. Ez emakumea naizelako, Goiuri naizelako. Gutxitan gidatzen duzulako, eta bai. Ez dago aukerarik, bai ez desateko. Jesus, aparkatu horretik emakumea ja atera da, kopilotoren... Bai, eta gizonagoaren pasotxo bat emango du, espaloiera bidean. Ai, ama. Augustia kontatzen dizuegu entzuleok, Bueno, Augustia kontatzen dugu gure estudioa, irrati estudioa dagoelako kale-kalean, eta hemen erakusleio erraldoi bat daukagulako eta ikusten dugulako autoa. Zuek zaite txulito batzuk, baina gian dauka naiz irratia jarritako txen. Ai, ama! Egia da. Barkatu, majo. Guapísimo izango zan, Guapísimo izango zan. Barkatu ikote, ze ondo. Wow. Izango zan tremendo. Zan ikaragarria. Zaila da, internetez entzungo luke, baina justu Tolosa men zulo-zuloan ez da irrati kobertura honena duen lekua. Hau da, Rondilla kalean estudioko atea irekitzea baino ez dago, entzuteko... Hori da, Rondilla kalean inaiz irrati entzuteko Tolosan honena da, hona etortzea. Igual kanpoan altaoz bajarriko dugu. Ez da txarra, en plan, doktoren Alaska altagozetatik eta taberna eta leku guztan mundu guztia ari zen entzuten irratsaioa. Bai. Doktoren Alaska gustatuko litaizuke asko. Horregatik, aspaldiko telesaia. Kaka jarra manuen, Doktoren Alaskarik. Bai, etzen zuleoko, badakizu ezuek, bai. Egunon guzti hori eta ongitorri. La soledad se alza. Mirlo Pardo, La Vereda, hementxe ederen lan berritik entzuteko duguna, eta nik maite dut, aspaldiko partez, kantu bat bidali dietela. Gustatuko zaizu, hau, igual bihar bigarren kafea azteko modukoa bada. Eta kaso egin diot. Ja nire bidali duzu. Bekuino faltzagaratek bidali dit. Y adorna con plata mi pena. Egunon gaztiak diote hemen txatean Gorkak egunon, Indiokerrek egunon, Juhu Goiurik ahotsa dauka, animo Pablo tamugankoei. Pablo, oraindik ez didazu galdera erantzun gogoratzen? Ez. Gorka berri marko duzu. Gorka dio, nik ez dut maite Gasteizko udalak zer egiten duen LGTB-ko eskubideekin. Lotxagarria da, gure eskubideak defendatzera joango gea, salatzea egoera eta ondo pasatzera. Eta uztailean, Madrilera. Bai, hemen badago ez da bai da, Gasteizko udalak adierazpenean LGTBIQ plus izkien, egunaren, ekainaren 28ko egunaren efemeridaren arira atera duen adierazpenean kuak kendu du, eta horrekin ez da bai da handia sortu da, eta pentsatzen dut Gorkak hori esan nahi duela Gasteiza aipatzen duenean. Kua, kuirren kua. Hori da. Zeba? Ez dut uste azalpenik eman dutenik, hau da, bereiek adierazpen instituzionala egin dute ekainaren 28aren inguruan, eta adierazpenean, denbora guztian referentzia egiten diote LGTBI komunitateari eta Q hori kendu egin dute. Hau ez da lehenengo aldia gertatzen dena Espainian kongresuan ere... Pentsa, pixkat galduta nago eta eskertuko nuke laguntzea zuko Juri, igual gaian jarriago zauden neurrian edo, baino nik sentsazioak dut eztabaida asko sortu dela
feminismoen artean edo feminismoaren adarren artean tearekin, translegearekin, Bai. edo pertsona transen eskubideekin, edo espazioaren okupazioarekin, gauza asko daude hor, uste dut entzulea gutxo kokatzen dela, baina queerismoarekin enuen uste horrelako eztabaida zegoenik. Abenduan, 2024ko abenduan, Espainian PSOEk, kongresuan kendu egin zuten kua. Wow, erabat jokoz kanpo nago. Oso PSOE igual kentzean nahi gabe, segurazki. Ez jakin. Bai, Esos da LGTB. bai, uste dut Zerdanek ere, milaka eurotxo batzuk nahi gabe desbiratzen zituela, bai. Bai, Ados, badago beraz. Bai, hau kontua da, ja abenduan gertatu zela, PSOEk kendu zuela kua LGTBI kolektiboari buruz egiten zituen adierazpen, legedi, araudi guztietatik, eta kontua da, bai, badaudela korronte batzuk queer terminoaren ez dakit balioa edo ez baian jartzen dutenak eta orduan kendu egin zuten, gero hor egon zen eztabaidatxoa, Sumar alderdiak kontra egin zuen, orain Gasteizen ere uste dut adierazpena, Etxebarria alkateren adierazpena ez dutela alderdi guztiek sinatu, gero beste alderdiek beraien adierazpena atera dutela, baina bai hemen saltsa dago kuarekin, queer kontzeptuarekin orokorrean. Ados, Nahi bazu beste egun batean landu. bai, uste dut lantzekoa dela, ze, enaiz igual supera vanguardian dagoen horbait, baina gai hauetan, inguruan ditudanengatik edo, pixka bat badakit, uste nuen banekiela eta erabat galduta sentitzen naiz, beraz, ez dakit, zuk zer enekien eztabaida, kuarekin eztabaidarik zegoenik, enuen horren berri. Bai. Eta ez dut ulertzen gainera. Bai. Ze, naiz eta eztabaida batzuekin ados ez egon, beste eztabaida batzuk uler ditzaket nondi datorren, queerismoarekin, edo joera queerarekin, eztabaida hau, bai, ez ustean harrapatzen hauen zerbait da. Bai, landuko dugu datozen egunetan, ondo baderitzuz, be? Bai, landuko dugu, nahiago dut beste aurrerago egin reportaje txukun bat honen inguruan, kontatuz kronologia. Kronologia oso bat egiteko, eta beste alderdietan zer esan den, eta nondik datorren, baino bai, alderdi sozialistako kide batzuek ikusten zuten, kua bazela kontzeptu misogino eta antifeminista bat. Wow. Interpretatu behar dut dago. Ez dut lokatzetan sartu. Ari gara pixkanaka. Orain, baino. Kua kontzeptu misogino eta antifeminista. Bada eztabaida bat orain, gertatzen ari dena bereziki baita zuk esaten zenuen bezala transexualitatearekin eta badagoela feminismoaren alor bat transexualitatearen onarpena ikusten duela baita ere matxismotik edo heteropatriarkatutik egiten den zerbait bezala, erreproduzitzen dituelako hori izaten dutena, hori defendatzen dutenek, ez da nire iritzi pertsonala, erreproduzitzen dituelako generoa, jartzen dutelako zentroan generoa, eta feminismoa azkeneko urteetan saiatu da generoa desere egitzen eta genero estereotipoi garrantzia kentzen. Orduan, hemen orain feminismo transexkluyentean ipatzen da kontu zibili behar dela transexualitatearekin erreproduzitzen ditulako genero estereotipo horiek, ez? Hau da, zu gizon cis bat zara, baino zu nik emakumera transizio egingo banu ere, izango nintzake zakildun emakume trans bat, eta hor privilegio batzuk badaude, eta bar. Bai, eta kontua da, zuk egiten duzunean, zuk gizartearen aurrean, zure emakume izaera, transexuala bazina, emakume izaera adirazteko gizartean zer egingo zenuke. Ile luzea utzi, eskotea jantzi, takoiak erabili eta minigona jantzi, ez dute
emakume transexual guztiek hori egiten, baino egia da historikoki egin dela, zezuk performatu nahi duzu, performatu oso itzitxusia da barkatu, zuk adirazi nahi diozu gizarteari, aizun ni emakumea naiz, ez? Eta horretarako erabliko dituzu estereotipatuta daude. Bai. Eta adirazteko, zuk nahi duzulako jendeak jakitea eta aske sentitzen zarenean, nahi duzulako, nik nahi dut, gizarteak ni emakume gisa identifikatzea eta egia da horretarako estereotipoetara jotzen dugula, nola utziko dut ia luzea utziko dut, ze emakumeek ile luzea eramaten dute eta gizonek motza, soinekoak jatzingo ditut, ze emakumeek soinekoak erabiltzen dituzte eta gizonek prakak, eta orduan horrek sortzen du feminismoan eztabaida, ze hor genero estereotipo horiek indartzen ari zara. Eta horiek, gutxera mandituzun azalpen horiek, nolabait horik ulertzen ditut. Beste goza, ados nagoen, eztabaida oso luzia da. Bai hori da. Ez dakit, falozentrismoan nola kritikatzen den transizio bat egin, eta oraindik gizonaren boterea hor badago, eta, bueno, ados egon edo ez egon ulertzen ditut hor mai gainean kokatzen diren eztabaida horiek. Baina, hain justu, generoa eta binarismoa lausotzen duen mugimendu batekin zailagoa egiten zait. Osea, nik ala ulertzen dudalako, eta akaso kernago, baina pertsona queer batek binarismo hori ukatzen du. Ez? Bai. Hor daukat, horrek sortzen dit nolabait ulertzailtasun gehiago. Orain kuazari zara. Kuazari naiz bai. Landuko dugu. Ados, hortxe dago kontua, eta hortxe dago gaia nasaiago landu dezagun, eta, bueno, bintzatu lertzeko nondi datorren eztabaida, gero esan dakoa, bakoitzak kokatuko du bere burua, non edoan, baina bai, niri bintzat sortu ditalako, ez ustea, gaiak, eta, bueno, landu dugu zertxo bait, baina nolabait, sakontasunean, eta noski aditu diren ahotsekin ere, hariko gara, ze igual goiuri badago, aditu eta digertuago, baina ni eta Pablo uste dut pixkat galduago dela gaian, eta... Baina hori bai, dantza oso ondo egin dugula, esan du Gorkak. Gorka, bide batez, eskerrik asko, zebida, zure mezu batetik, abiatuta, sortu dugu, hausnarketatxo bat, eta sortuko dugu hausnarketa sakonago bat. Ongi, diote, goiuri, dantza flojo, baino estilo askokin, dio indiokerrek. Dantza flojo, baino estilo askokin. Beraz, ondo. Musika jaialdi bat egin dezakegu, kulturzastek babestuta. Hostia, Gorka, baina zertzera. Tio Gilito edo hemen kiston dirutza dukazu musika jaialdi bat antolatzeko. Joango gara gu jotzera. Eta ongi etorri goiuriren ahotsari. Inigokin, momentazo izango zen, tipoaren aparkatzeaz parrezkagon eta tipoa entzuten zan poesia hutsa. Egunon edita brokosek, eta berriro edita brokosek, egunon edita, bai, egunon. Hausnarketa oso na indiokerrek. Bueno, eskertzen dugu. Behintzate gaia mai gainen jarri dugu, baina sakontasunetan ere hariko gara datozen egunetan. Pelez hemen dizabala gurtuko dugu, baina maite duten tartean murgildu behar dugu oraindik. Josune, egunon? Egunon. Ondo altzaude? Bai, pixka nekatuta, baina ez dakit zergatik, baina bai, ondo. Hemen adi entzuten Q plus horren ingurukoa, eta bai, goiurik oso holan, landu gabe izateko gaia, ez da? Oso ondo azaldu zula uste dut, eta gainera gaur hemen Gasteizko beste irrati batean ere entzun dut, horren inguruko eztabaida bai, berpiztu da pixkat, eguna gertu dagoen einean, eta bai, misogino, antifeminista eta ultraliberala, horrela deritzote PSOEko kideek, ku hori dala, eta hortxe eztabaida orduan, egunon danoi. Mintxe gaude, maite duten tartean, eta nora hasiko da, neri ez bota horrein. Ni? Bai. Payball, eta zer zango nik gaur? Igaritza, Gaur ez dakat, bai, izan behar dut baten bat. Orain arte, bi ikasturte hauetan, jakin dezazuela, ez dudala, ez maite dutik egin. Edo nola da, maite dut eza, bai. Hoberenak errexenak dira gero. Karo, ni beti maite duta hori pixkat behartu dut nire burua. Ze maite dut nik?
Ez dakit zuek maite zaituzte. Ala, beka, jazta. Hori bazan, ez, komodin del publiko ditzezan. Komodin del publiko. Ez, esango dut gauza bat. Normalean esango zuen, joder, neska, dia amarte erdia pasatxo. Baina zuek izan oizarete lehenak topo egiten dudan pertsonekin egunean zehar. Hau da, orain arte, nianaz inorekin egon, ez da ahotsa frogatu. Josune, itxin pixkat, gu gara egunon esaten dizuguna goizetik. Bai. Egunon, Josune, berez dekin izan. Ez, a ber, nabil lehenagotik lanean, ez pentsa. Oie, gara maleanteak eta, Lartu dizu, ez izai egun honi balioak endu. Ez, baina... Egunon esaten dizugun lehenak, hori da, eta ni horri biltzen naiz, eta konturatzen naiz, hasten naizenan izketan, zenolako giroan edo bai, bueno, nola nagoen, egun honetan, eta gaur nago nahiko loti. Eta ez bakarrik nire arpegiak adierazten duelako, baina zuekin esnatzea edo egunari egunon esatea oso polita da, jazta, hortzen ere maite duta. Kuki! Janus Lasterrek esan zigun, zerbait oso kuriosoa, gaina izan zen uste dut, behin elkarrezketa amaituta hemen, lore abestia grabatzeko, bere eguneko lehenengo ahotsa gordezuela. Hau da, etxean esnatu, inorekin ez den, estudiora joan, eta estudioan agurtu gabe sartu abestera, eta hori izan zela lehenengo. Ez que horrena. Oso digarra iruditzea, bazuk berdin jaitez gurekin. Bai. Bueno, ez dakatain beste olako doinu hoiek aldakorra. Bueno, izan zitzakeen, seguna hon banu. Bai, baina, bueno. Ados hemen erotuta gabiltzala. Goizeko 10:34 eta Maiteutekin jarraitu behar dugu. Eta Pablo guzti dut Maiteut ez da duela ere. Bai. Eta nik Maiteut ez da gehiago bat. Bai? Ados. Bueno, Instagramen jarraitzen gaituenak mugan taldekoei edo neri, ikusiko zuen, atzo gauean jarritako Insta story horietako bat, esanaz, atzo guk mugan egia esan ensaio izan genuen, kriston ensaio egin genuen, oso pozik, bilera polit bat genuen gainera etorkizunaren inguruan hitz egiten, oso pozik joan ginen, eta ospatzeko ondartzara joan ginen. Ondarre eta ondartzan aparkatu genuen kotxea ordu erdiko bainutxo bat hartzeko, eta bertan gondela, itzuli ginenean, nire kotxeko ezkerreko atzeko lehioa hautxita zegoen, eta nire gitarra berria desagertuta. Eta egia esan, nago triste, eta eta nigok badauka zerbait esateko, nik bakizuen, nik txeatzen ez beti oso dramatikoa nahi zen arren, komedia pixka bat sartzen gauzei ze erresagoa darla bizitza, baino hortik 2 ordura edo azkenan ja lehioa garri konpontzen geundela, aitarekin hitz egiten esan nion, eta gainera bak ez zegoen funda horretan. Zer zegoen inigo funda horretan? Zentzeon. Bigarren kafearen afinadorea. Duela 2 urte terdi Pablok lapurtu zuena, 1000. saioan itzuli zidana. 1000. saioko azken kantu hori egiteko, aurrera zen alde batera egiteko, berriz ere eskatu zidana. Eta berarekin eraman zuena, gitarra horren fundan. Gaur, lapurren batek, 4 xoxetan, eta Euskal Honon saldu nahiko duen gitarra horren fundan. Denik gauza bakarra daukat esateko lapur horri. Prezioa, jartzerakoan, gehitu, 20 euro afinadoren regatik. Gona zen gainera, Pablo ze puta da. Adi egongo gara. Bigarren eskuko webgun eta plataformetara agertzen balin bada. Gu behintzat hemen zure bigarren kafeko lantaldea adi egongo da. Eta entzulei ere esan barko diogu. Gustatu nahi nien, eskakizun hori, baten batek ikusiko balu Sigma markako gitarra on bat eta polit bat egia esan. Edo bestela muganen Instagramen sartu eta bertan dago markaren izena, eta baten batek, gitarrak ikusten baditu azken aldean Wallapopen eta olakoetan, ikusiko bazen dute horrelakoren bat, bisua, ondo gozen. Izena gogoratzeko, Sigma ere bada hosteko makina mitiko eta oso eder batzun marka. Uste dut, hosten ez dugunok, gehiagi hosten ez dugunok ere, ezagutzen ditugula eta maite ditugula oso ederrak direlako. Era gainera, uste dut Euskal Herrian egiten zirela Sigmak ez? Nazten ari naiz beste batzuekin. Ez daukat ideiarik ere. Sigma... ezakit. Gitarra, desde logo, ez dut uste, Ez dakit marka berdina diren eta gero banatu zuten lana, ez dakit. Bai, eta no bat taldeko enpresa batek. Elgoibarko paisaia urbanoaren elementu ezagun. Bai. Esan nahi nuen guztia zen hori. Gitarra erosi doa urtarreian, etzen bateren merkea gai esan, eta bastante triste nabilela, orduan, hoxen gaur maite dutaza, eta
Eta tristezia. Animo, peiol. Tristezia horrentzako abesti bat ere badaukagu, Bueno, abesti tristeak Euskal Herrian pila bat. Bordo bat. Baina bat hola, bereziki, Bereziki tristea? zerik ez dut topatzen? Tristura hori do. Ez? Bueno, hori ere bada, baina... Tristea da. Egia da, kanturik ez bada oso egokia da, momentu ontarako. Tristeziak esteroren bila nengoen, baina. Aspaldi eiki zara Uean utzitu zu izara Gaur kanturik Goiuri izena zure maite dut. Begira, gaur Iñigok eta Goiurik ordenagailuak elkarbanatu dituzte. Hada, bueno, Iñigok dauka Goiurik erabiltzen duen ordenagailua, eta Goiurik dauka Iñigok erabiltzen duen ordenagailua, eta ez dakitzein momentutan hasi naizen 3. pertsonan hitz egiten Goiuri ni naiz. Eta kontua da, hemen negoela Iñigoren ordenagailuarekin, eta sekulako grazia egin dit ikusteak bakoitzak bizi duen errealitatearen parte dela baita ere, zuk zer bilatzen duzun interneten. Eta niri ahaztu egin zait, hau ez dela nire ohiko ordenagailua, hau Iñigorena dela, eta nik bilatzailean, navegatzailean jarri dut P izkia, ze nik asko erabiltzen dut webgune bat posta elektronikoak bidaltzeko, eta nire gure egunerokotasunean, egunero erabiltzen dut, orduan nik ordenagailuan P jartzen balin badut, zuzenean eramaten nau posta elektronikoko webgune honetara. Baina ordenagailu hontan ez, Iñigok ez duelako erabiltzen webgune hori. Baina nik P jarri dut Iñigoren ordenagailuan. Eta Iñigoren ordenagailuan P jartzen balin baduzu, eramaten zaitu. Ez dakit asmatzen? Berekin... Postal kolekzionista? Ez dut nik postal kolekzionista gehiagi bilatzen Googleen. Zango dut. Bai. Procycling. Procycling Stats da Biblia bat guretzat, bai. Hori da, eta sekulako grazia egin dit, niretzako P dela, posta webgune hau eta Iñigorentzat P dela txirrindularitza. Eta sekulako grazia egin dit ontakeri bada, baina bueno, erakusten duizu bakoitzak baita, bere unibertsoan, bakoitzaren munduan zenbat gauza dauden, eta grazia egin dit Iñigo, hoxe elkarban nahi nuen entzuleekin, eta zuekin zekero beste hainbatetan bat egingo dugu, Iñigo, nik ese jartzen balin badut nire ordenagailuan StreamYard aterako izait, delakuk irratsaioa plataformetara bidaltzeko erabiltzen dugun webgunea, eta Iñigoren ordenagailuan jartzen balin badut, horixe agertuko zait baita ere. Bai, batzuk sinkronizatuta doaz, eta beste gure batzuk ez. unibertsoak batzutan bat egiten du, eta besteetan ez, ni procyclingstats.comen enaiz sartu sekula. Eta horixe, zeirutu zaizue. Dena aldatzen dela. Igual hasi behar duzu Procycling Stats erabiltzen. Bale, sartuko nezuren bertan, abertze kontatzen didaten. Gaur Suizako turreko laugarren etapa. Tour de Suisse. Bai, atzo Queen Simons estatuatorrak irabazi zuen. Inork espero ez zuen momentuan berriz ere erasoin da. Bai? Queen izan? Queen Simons. Eragina? Zein nola oskazan? Queen Simons. Queen? Simons eragina? Queen Simons? Q-U-I-N. Vale. Queen. Ez que oso izen hori iruditzen zait. Baina nola oskatuko zenuke Kin. Ez dakit nola dan, ez dut ezagutzen gizon hau. Baina izena nahiko ezaguna da, ez? Nola oskatuko da? Pentsatzen dut. Listo, Iñigo, ez dauka bere biziko garrantziarik. Maite dut, eza pentsatan ukanta, ziklismoarekin lotutakoa zen. Ara? Urrengorako garratuko den. Ados, Julenek dio, Queen Simons. Oso no. Baina zait esaten den brometan, edo... Alegia, ez dut uste normalean Julen ez da izaten ingelesezko hitz baten ahoskeran, oso pertsona ahaldundua, zu aurrean balima zaude. Zu aurrean balima zaude. Gubio balima gaude, hobe irukoa jaurti eta aurrera egitera, baina zu balima zaude, hau nola esango zenuke eta bestea. Tira, entzuleok, maite dut batzuk gorreta dozkagu oraindik, baina beste baterako, ze aurrera egin behar dugu, goizeko 10:41 minutu, eta gazte izen gatazkasko daude, ikusi duzuen bezala, eta ipatu dugu horietako bat gaurko sarreran, baina akaso entzutetsuena izaten ari dena, eta iraunkorreta dagoena, Josune, lorezainei dagokiena.
Bai, hori da pixkat azken berria, ez? Entzungo zenuten gaur, holan Eusko Jaurlaritzaren aginduz edo, lorezain batzuk utzi behar izan dutela greba, ala beharrez, zer eta zerbitzu minimoak eskaintzeko. Ja badira, 2 hilabete luze, Gasteizko lorategiak eta daudela, noraino. Bai, dago dana nahiko basati. Orduan, hortxe jarraitzen du subkontrata honek, ez dituela aldaketak egiten, lorazainek eskatutako baldintza horietan. Gasteizko udalak ere ezer gutxi egin du orain arte, eta hor tartean, Eusko Jaurlaritzak ikusi du, zerbitzu minimo batzuk behar direla hainbat tokietan. Gasteizko zenbait tokietan, zenbait parke handitan, adibidez Aranbizkarran, Arriagan, Katedraleko parkean, Katedral Berriko parkean, hor erdigunean, Floridan ere bai, Iparralde eta San Martinen. Eta zer, garbiketa lanak eta sega. Baita ere Judimendi eta Prado parkean, pixkat perimetro horretan, ez da? Berdegune horiek pixkat garbitu behar dituztela. Eta, gutxieneko baldintza batzuk bermatu behar direla, alan esan du bai espazio publikoko Gasteizko zinegotzia den Beatriz Artolazabalek, badagoelako arriskua eta horiek saiestu behar dira, zen olako arriskuak. Nik ez dakit, nik honi deitzen diot beti polen, baina ez dut uste hori polen denik. Olako maluta txuri horiek, egan da biltzatanak, naiz, alergia pilo bat sortza dituzten horiek. Horiek bai dira arriskutsuak piztu daitezke, su har dezakete, bai? Orduan, ez dakit honi egiten dion zinegotziak erreferentzia du, baina esaten du, saiestu behar direla, suteak, erortzeak, egia da, ere bai, arbolak, zuaitzak daudela ikaragarri handi, eta bizikletaz baldin bazoaz, jun behar duzu, edo kaskoarekin, edo makurtzen, burua. Batu ez denuen Josune baita ere txakurren jabe talde batek ere, keixak eta jarri zituela baita txakurrak arrisku egoeran agian bazaudelako ez, edo horrelako zerbait kontatu zen igun. Bai, daudelako, ez dakit, euskaraz nolaz den garrapatak dira, edo akainak, olakoak daudelako, gero biborak ere bai, esan dute, biborak ez dira oso handiak, suge mota bat da, baina, klaro, hor, olako belardien artean, gustora ibili hoi direla, holan esan zuten. Ez dakit nik ez dakit ondo... Azten denean, zeuraski zu gandiak eta zugeak eta erosago biliko direla, ez dakit. Alare, zuge aipatzen dituzun gauza txuri horiek, egandoa zen horiek, hori da, ez dira polena, hori makalaren haziak dira. Txopo edo alamo edo makala, eta uste dut, garatu zutela gauza txuri hori airean erresago edatzeko. Azia bere kabuz bestela oso espazio laburrean eroriko litzatekelako, torun, garapen edo egokitzapen biologikoaren festa horretan, garatu zuten pelusa moduko hori, gauza hori, haizeak urrunago eraman zitzan, ez polititzeko etikoa. Eta, begira, niri holan etorri zait burura, ez dakit ikusita dakazuen aspaldiko filme bat da, baina pixka zinematografikoa, nola deskribatu duzun, Inigo, El Tigre y la Nieve, da, ez dakit ikusi duzuen. Eta bain ez ateratzen izena, zeinena den, baina, holako irudia ere badago momentu baten, ez? Ematen du elurra batzutan, ez? Pixkat, hauts hori edo. Honekin lotuta hori da pixkat, azken berria, ez? Batzuk, zerbitzu minimoak betean... Roberto Benigniren pelikula da, barkatu. Hori, ez zitzaidan ateratzen, Inigo, oso ondo, bai. Minipunto, Ez, Googleen topatu dut, Josune. Bai, ni bestelan entzateke goratuko, keba. Guazen lorezaineri dara, bai. Bai, ez, lorezainena zer esan, honekin batera, klaro, hemen PP alderdiak esan zuen, Mendizorrotza eta Gamarra, hemen dauzkagu bi gerileku publiko horiek, ez da? Eta, klaro, bertako belarra ere hazi egin da,
Eta hortxe ere bai, zomorroak, moskitoak, bueno, denetarik. Eta Gasteizko udaleko zinegotziek, PP alderdikoek, esan zuten, bai Mendizorrotza eta bai Gamarrako piztinetan, kirol instalazioen kuota, ordaintzen duten hoiei, hau da, bazkidei, inberzitzaiela olako deskontu bat edo. Bai, hori izan zen, euren eskaera, eta udalak ez du onartu, Hau ez da gaurko albistea, baizik eta nik uste dut aurreko astekoa, baina por lo que sea, igual pixkat labur geratu zitzaidan txiri buelta, eta nuen komentatu, baina, kurioso hau bai, udalak esaten du, hori ez duela bere gain hartuko, ez duela murrizketarik egingo abonoan, ez dakit diren euro edo urtean, eta dio, azken finean ere bai, igerilekuak irekita daudelako, instalazioak irekita daudelako, eta beste gauza bat izango litzatekela, itxita baleude, edo zerbitzua eskainiko balute, baina belarraren kontua hori ez dala sartzen hor, eta parekatzen zuten pixkat, esan ez, euririk egingo balu, zer, orduan ere, dirua bueltatu behar da ezin dielako erabili instalazioak? Hortxe, hortxe ez da bai da pixkat, nik ekarri dut humoretik, ere bai, argudioak eta. Baina, abono hori horrela gehatzen da, ez da bueltatuko dirurik, eta lorezainena, ikusi beharko dugu. Zango izu eta ber asko edo gutxi aldatzen den hiria, aipatu genuen bere egunean, nahiko, dago basati, eta basati izateak ere badakar olako zerbait oso estandakoa, oso estanda egiten dute loreek eta oso polita dago egia esan. Orain ere, uda datorrela, eta bero handia, pentsatzen dute lehortu egingo direla belarrak eta loreak eta ez dakitze, eta igual ez da inbeste nabarituko, baina orain badago nahiko aloloko hiria. Eta lorazeinek lortzen dituzten euren baldintza horiek hobetzea, ze benetan aipatzen ziren soldatak eta nahiko, irrigarriak ziren edo, bai. Tira, jarraituko du gertutik gatazkaren gaiaren garapena, baina tira, gai pixka bat alaiagoak edo bai. Eta heldu diogu gurpil gainean hola. Ez esan. Bitxu, bueltatuko gara beste bueltatuko gara beste bizkat zinemaren parekotasun horretara, etorri zait burura, asmatzen zuen. Igual orain ahotsarekin ez dut nik asmatuko, baina zer da hori? Nigana datorren zerbait dizdiratxu abiadura ertainan, basurde bat izango da, ovni txiki bat lurra hartu nahian, la patrulla kanina ez, patinatzaileak dira. Hauek, Honek merezidu Goiuri. Nik uste dut. Eskerrik asko. Nahi nuen pixkat parekatu intro hau Supermanen filmearekin, ez da? Horrela zen, ez? Goratzen duzu edo oso zarra naiz. Eta guazemankak edo... Nola zen, ez da moto bat, ez da hegazkin bat, Superman. Hori da. Guazemankak zuten moldaketa bat, baina, ez da Superman. Zortzen zen putakumia. Egia da. Oso nahi zate zen hori. Ontzanua, putakumia. Markatu, Ez oso ondo, guasemak asko gustatzen zitaidan. Pentsatzen nuen zure garaikoa ez zela, Pablo, baina zu aditu bat zara, zu entziklopedia bat zara. Adinerako zarra, esan, ez da. Bestela galdetu bere ikaslei, Pauloren kopetako zimurrekin dauketen festa. Zazpirtuko batek esan zidan, ez dut zugeita bi urte, esan nion, bai, esan zidan, orduan zerratik dituzu 3 marra kopetan. Eta horri zelan erantzuten zaio. Jo nintzen pixetera, supongo negar pixetingo nun, eta... Neri behitxu, behin esan ziaten, zuk itxurakazu asko aserretzen zarena. Eta, keba, benetan ez ez, naiz aserretzekoa. Ez. Eta esan zian, eta gauza bera esan ziaten, kopetan ditudan, keinu holan dia bi gauza, emateutela adarrak, adarrak neska, ez bai, eta esan ziaten, bai, daukazu frontzelzein hori. Hau da, familian botoxa jartzen duten
Zagit, kideak dituztelako eta orduan ari direlako Hori, justo, zuei haiek. Bai, haiek, eta orduan ari zuei esaten zimur hauek dauzkazutela zuek esateko agian botoxa jarri beharko nuke eta orduan botoxaren industriak gora egingo du. Beste komentario bat. Izan zen, nola orain gazteak edo telefono hartzeko gestoa eta egiteuten beste modu bateaz, igual gukiten genuela bi behatzak jarrita, eta egiteuten telefono mobile izango letu zela, hor beste horietako aldaketa bat izan zen ere, behin beste ume batek esan zianean, kopetan wifi-a nuela. Eta hori. Ostra, iruditzen zedan oso aldaketa generazional. Wifi sarea daukazu kopetan. Claro. Ostras. Bueno, ze ona. Karo, ordia uinak eta, bueno. Olako doaiak ditugu, Pablo. Zer egingo diogu, Bale, kontatuko izuet hori. Ari nintzen pixka eta kontatzen, txalekoarekin doaz, kaskoarekin eta argiekin. Eta batzutan, holan ziztu bizian datoz, diaso, errespetu aldekoak, Baina, zer egin daiteke Gasteizen, ostegunetan, gauez, pintxopotea zaparte. Farra universitarioa. Ez hauek, hau kontatzean ator, patinatzaileak dira, Gaubela izeneko elkartea da, eta Tontora Bobora, 2005an hasi ziren, ja 20 urte bete dituzte. Gogoratzen dut nik, joder, urteak dituzu Josune, nik ere 3. pertsona hitz egiten dut goiuri. Bai, 2005an hasi ziren, eta ikus ditzakegu, Gasteiz, igual erdialdetik ez, baldin gaude kutxin pintxopotean edo hortikan, ez ditugu ikusiko, baina bai salburuatik edo, pixkat perimetrotik edo, hiriko perimetrotik, hortxe dabiltza atope ostegunetan, eta da, kirol jarduera irekia da, bazkide batzu baditu, 70, baina batzutan batu egiten da jende gehiago, Eta hau elkarte referente bat bezala ja kontsolidatua dago, eta dauka kirolaren ikuspegi soziala eta inklusiboa. Soziala, harremanak lantzen dituztelako, horri biltzen dira ja laguntaldean, eta inklusiboa edonork egin dezakelako. Esaten dute, naiz eta nagusi izan, edo nagusiagoa, bertaratzen baldin bazara ara, egokituko dutela, ibilbidea. Eta hortxe biltzen dira, zer dakar patinatzeak, batetik, hankak indartzea, juju, bizkarra ere, landu edo oreka ere mantentzen duzu, bizkat posizionala edo jarrera hori, gorputzaren jarreran ona da, osasun aldetik, baina ez hori bakarrik. Esaten dute ere, psikologikoki, hori beraiek esaten dute, Gaubela elkartekoek esaten dute, estresa murriztu egiten duela, kontzentrazioa garatu, ez baduzu ikusten aurrean daukazun petrila edo euskalo zer, igual, edo bolardoa, kriston hostia eman dezakezu, beraz, kontzentrazioa garatzen du, eta harremanak ere lantzen dituela. Eta asteburu honetan, 20 urte horiek ospatzeko, hainbat martxa abiatuko dituzte, Birgen Blankatik ustu izango dela baten bat, gero horre bulebarretik ere bai, kilometro edo distantzia ezberdinetakoak, baina guztiontzat egokituak, eta patinatzea gustoko baldin baduzue, ez dakit, Gasteizen daukazue aukera asteburu honetan. Plan zora gara iruditzen zait, baina nik patinei hartu nien momentu batean alako errespetua, eta haina izan imatzen. Zer gertatu zen, Inigo? Zibiltzen nintzen, ziklista garaitan gainera nire preparadoreak askotan negu giroan eta patina egeata. Ikasi nun, gurpil lerrokatu horietakoekin, lineakoekin eta. Gero izotzetan eta ibili naiz, baina askotan ikusi ditudanez, ze gaizki datorkian erori eta eskumutur baten min hartzea, ze, orain kontzerturik ez daukagu, baina diskoa grabatu behar dugu, ez? Da, sentitzen dut eskumutur batean, edo kalondo batean, min hartzeko arrisko handia dagoela, eta orduan, nahiago dut ez egin, batez ere musikagatik, ze eskumutur batean min hartuta, gitarra edo pianoa, edo kontrabajoa, edo danakoa, ezingo nuke jo. Eta orduan, baztertu ditut, pixkat lehentasun kontu batengatik, ze asko gustatu zaizkit. Eta igual izotzetan erresago animatu izan naiz, baina kalean eta irutze zait kontrol gutxi izan da, oraindik arriskutsuago dela, eta kriston enbidia ematen diate, eta jarriko banintz, bere garaian ibilitagoa naizelako, pixka moldatuko nintzake, baina beldura. Ni antzeko parezido, duela ja igual 10 bat urte oparitu zizkiaten batzuk, eta hori ibili nintzen, ni nahiko seguro las naiz, eta hor, baina gaur egun, esaten dut,
bihurritu edo apurtuko banu orkatila edo, esaten dut, nola ingo dut lan? Ez? Guk egiten dugu antzerkia eta denbora guztian mugitzen eta gauza bera eta beldurra da kontua, baina ez dakit hori oso sanoa den, ez? Beldurrekin ibiltzea, baina auskalo, nik hor ditut eta oina eta maina atzait aldatu, beraz igual egunen batean igoko naiz. Eta gero ibiltzen naiz piraguarekin arrokat artean. Hoixe. Baina daukat arrisku sentsazio gutxiago. Osea, kontrol gehiago kontrolatzen dudalako. Baina ordu bete barru itxiko horrean agetu, zango, ez 600 kilometroetara piraguaz. Etxiko dut... Ez baino, abuztu honetan, norbaitek nahi badu Lisboara joan, ni piraguaz iritxiko naiz Lisboara. Gero han egingo du parranda. Zepeibol kontzertu bat Lisboan. Bueno, deitzen bagetuzte? Jongo gara. Bai, holako kontuak. Baina, ala eta guztiz ere, esaten dut, berrio diot, kristonen enbidia ematen diate patinatzaileek eta oso plan erakargarria iruditzen zait. Gainera bateragarria da, ez egin ezagezu patinajea, pintxopotea, parranda, dena, ostegunetan. Bai. Eta, dena den, nik alternatiba bat daukat inigo. Patinetan ez bagara usartzen, Gasteiza etorri nahi baduzue, Gasteizen badago zer egin, horretaz aparte, asteburu honetan, bakizuen ni asteazkenetan jartzen naizela, asteburuari begira, beitu deitzen da, uztarketak holandu izena, ikuskizun honek. Ze uztartzen du? Alde batetik, behin baino gehiagotan aipatu dugun bezala, Gasteizko Arte eta Lanbide Eskolak 250 urteen bete ditu aurten, eta ospakizunetan ari dira, hemen dana ospatzen da, ikusten duzuen bezala. Eta horrekin batera, egin dute dantza eta musika ekarri pixkat. Eta horregatik, uztarketa izeneko ikuskizun hau egingo dute larun batean ere, Andra Marizuriaren plazan, eta ze uztartzen dute, dantza marrazkiarekin, musika argazkiekin, zinemarekin, koloreekin, hortxe ibiliko dira, Jose Uruñuela Dantza Konservatorioa, hemen Gasteizen daukaguna, gehi udal banda ere bai, musika egiten, eta gero, arte eta lanbide eskolako ikasleek sortutako irudiak, marrazkiak, argazkiak, eta hori dana, ikuskizun batean sartu dute, eta ikusi beharko da, larun batean izango da, Gasteizen, erdialdean, eta holatxe gabiltza hemen, estanda bizian artearekin, Estanda bizien dabil Gasteiz eta estanda horren lekukotza Josune Belezen Mendizabale, gurera ekartzen duena, astelenero, asteazkenero, eta hemen berarekin hizketan ari garen bakoitzean. Josune Belezen Mendizabal, mila esker, besarka da ondi bat bialtzen dizugu, gozatu asteburua, datornean, lasai entzuleko, oraindik asteazkena da, baina urrengo astelenean ikusiko dugu elkar. Vale, berdin. Venga, astelenera arte, agur. Aindu asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jarzaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Goizeko 11:00 eta bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoaren bila, bertan dugu Itxaso Leon lankidea. Itxaso, egunon? Kaixo, egunon, azken ordukoetako bat, ekainaren 21 Ipar Euskal Herriko gaztetxeetako kideek hitzordua dutela Itsasuko goxokin. Topaketa hoien bidez, harremanak garatu eta dinamika kolektibo berri bati bide eman nahi diote. Egun osoko egitarauak, tailerrak, mahai-inguruak eta elkarren arteko olinpiadak uztartuko ditu. Ipar Euskal Herriko gaztetxeen arteko sareak indartu eta koordinazio berriak martxan ezartzeko xedez, topaketa bereziak dira larun bat honetarako antolatu dituztenak. Ekimenaren iturburua Donibane Garaziko gaztetxean da, elkartruke baten premia sentitu eta ekitea erabaki baitzuten bertako kideek. Astapeneko ideia hori edatu zioan da iparraldeko beste bazter batzuetara eta txoko anitzetako gaztetxeak batu dira antolaketa horretara. Apirilean egin zuten lehen asanblada zabala eta bertan erabaki zuten udan trukatze egun bat antolatzea. Helburua ez da egun bakarreko topaketa hutsa izatea, epe luzerako lankidetza eta dinamika kolektibo baten lehen urratsa
urratsa baizik. Kontatuko dugu ere gaurko eguneko beste albisteetako bat, Enbiser konpainiako Gasteizko lorategiak eta berdeguneak zaintzeko azpikontratako langileak egiten ari diren greba mugagabeari Eusko Jaurlaritzak ezarritako gutxieneko zerbitzuei helegitea jarriko die elak, justifikaziorik gabekoak direla eta grebarako eskubidea urratzen dutela iritzita. Gutxieneko zerbitzuak ezartzeko ekonomia, lan eta enplegu sailak kontuan hartu zituen Gasteizko trafiko eta suhiltzaileen bitxosten zenbait berdeguneren eta zenbait hiribideren egungo egoeraren arriskuaz ohartarazten dutenak. Elak erantzukizuna eskatu die Enbiserri eta Gasteizko udalari 80 egun baino gehiago irauten duen lan gatazka desblokeatzeko, irtenbideak bilatzeko eta parkeak eta lorategiak normaltasunera itzultzeko. Eskatu du udalak egin behar duela azpikontratatutako enpresa pribatuaren eta plantillaren arteko bitartekaritza langileen eskubideak bermatzeko eta herritarrei kalitatezko zerbitzua eskaintzeko. Sindikatuak salatu duenez, orain funtsezkotzat jotzen da baldintza prekarioak dituen lan bat, beharginak estatuko hitzarmen baten menpe daudenean eta gutxieneko soldata kobratzen ez dutenean. Eta tarte informatibo honekin amaitzeko, esatea ere informazio praktikoari dagokionez, autopilaketak sortu direla AP8 errepidean Irunen eta Baionarako bidean, baina dagoeneko arintzen ari dela ematen du trafikoa. Besterik ez, oraingoz informazioari dagokionez. Eskerrik asko Itxaso Leon, informazio gehiago eguerdiko 12 esan da bezala, eta guk aurrera egingo dugu hurrengo minutu hauetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Egia esan entzuleo guk gurekin egotea nahi dugu, baina Goiuri, zu badakizunik esaten dizudanean, pozik nago ze gero etapa kristona dago eta ikusteko gogoa daukat. Pozik nago. Edo arratsalde azken orduan dakizu arratsaldeko etapa bukatu dela, baina oso nahi izan dela eta gauean ikusiko duzula. Uste dut Pedro Sánchez eta Rufianen arteko gaur goizeko elkartruke komunikatibo ere ikusteko moduko izango dela. Ni asko zengantzatuago nago Rufian eta Bito Kilesen arteko Graciosoa, elkartruke hartu eman, harreman, horren bideoak eta ikusten ditut. Aldian. Convicto Kilesena. Convicto Kiles. Hau ez da neri, Faku Diazena. Oso ona Convicto Kiles. Bai, baina, Pedro Sánchezen eta nolabait izena dauka auziak dagoeneko? Zerdan auziak. Zerdan auzia da. Bai. Zerdan auziaren inguruan ere, esan dio ziurtatzeko hau ez dela gurtel bat, eta ezkerrak ezin duela lapurtu, eta gauza interesgarriak gertatzen ari dira, eta eskuinak lapurtu ezake? Nik ulertzen dut Rufianek dion hori. Zer daukezu, Ezkerrak, bete behar moral handiagoa ezkerretik, bale, ados nago, baina... Zergatik historikoki ezkerra joan da fragmentatzen eta banatzen, eta gaur ere dago banatuta, eta... Noski baina, ezkerrak ezin du lapurtu, dirudi, onartzen ari zarela... Badagolako gehiagotasun moral bat. Eskuinak... Esaldi horren atzean. Eta ni bat nator gehiagotasun moral horrekin. Eskubiaren DNA-an badagoela lapurtzea, dio Rufianek. Eta ezkerrarenean ezin duela egon. Beste gauza da. Irakurketa asko egin daitezke. Espainiako alderdi sozialista ezkertzat ardaiteken, eta historikoki egin dituen lapurreta sistematikoak gaur inor ezustean harrapatuko ote duten. Ze Andaluzian azken hamarkadan, ezain urrutira joan gabe, egindako lapurretaren kopurua ere oso altua izan zen, eta trama eta subtrama asko zeuden hor, akaso ez gurten mailakoak, baina gon badaude. Kontua da, retorika politikoaren dantza horretan interesgarri dagoela, oraintxe Pedro Sánchez eta beste bat politikarien artekoa, eta hori ere aztertzeko moduan izango garela. Baina guk segituan aurrera egin beharko dugu, Pablo, ni bana bilgoala popen Sigma gitarrak begiratzen, baina... Ez dira gertzen. Ez que topatzea zaila da gainera, zuk erresago topatuko zenuke. Ez dira inbeste, eta zure modeloa konkretuki nik ez dut topatu. Eso erratu azten dudala, eta gero gogoratzat berezta jartzen ez triste berriro. Ja, ulertzen ditu. Gizu zer egin dezakegun alaitzako? Zer? Bi sarrera zuzkatu. Ui, gira da. Izan daiteke ez, musikarekin lotura du, badakit gitarra galdu baten inguruan ari ginela, baina
agian giroa laitzeko, ez dakit entzun dezakegu Sara Zurzaren zerbait. Saragatik baldin bada noski. Antolatu dezakegu txangoa Covent Gardenera. Aldet pixkat gaiztua izan? Sara Zurza entzuten ari da. Zergatik ez diote Sara Zurzari lapurtu gitarra? Aizu, ez esan hori. Bai, eske, dengoan esan nion, Sara, gitarra berri bat ondo datorkizu. Bai. Ez zaizu gustatzen Sararen gitarra? Pixkat eskaz. Bai, ez zaitu behi gustatzen. Ez da gauzak, Ez gertatuko den, lapurtzen badiote, pentsatuko duela. Nizan izela. Bai. Barkatu, Pablo, ez muteatu da zen. Edo ni. Horren ez dut gitarra lapurtzen lagunei. Gitarra berria. Pablok Sarari lapurtzen balin badio, gero igual 2x1 ategin dezakezue. Ba ez, Sarari ez izaiotela gitarra lapurtu, 3 egun barru, ez 2 egun barru, segunda gaur, nik ja daukat. 18. 17 esan dut lehen, egun bat galdutan abil. Ekailaren 20an ostiralean izango delako, Sara Zurzaren disko berriaren aurkezpen kontzertua, eta ja esango dizuegu ze galdera hori zen nola izena du Sararen disko berriak Hiri ilunen umeak hemen izan genuen gurekin Sara, 2 musu jo genuen gainera, ze kantutzarra. Bai. Goiuri, badaukagu dagoeneko gure zorroan atera beharreko papertxo? Noski, kontua da, hau ez gontzulei kontatu. Beti biltzen gara, zozketak egiten ditugu, batzuetan erabiltzen ditugu webgune ez hain fidagarriak, ez? Zuk partaiden, zozketako partaiden izena jartzen dizkiozu, bat aukeratzen du, baina webgune horiek izaten dira pixkat kutreak, eta guri askotan gustatzen zaigu partaiden izenak idatzi papertxoetan, sartu poltsa batean, eta esku inuxente deritzon batek ateratzea. Kontua da, ja, bigarren kafean ezagoela esku inuxenterik. Ala. Tarduan, zer lortu dugu? Eskuak dituen poltsatxo bat. Tarduan, esku inuxentea da, hau, txigidak marraztutako eskua. Tarduan, esku inuxentea eta poltsa dena da bat. Eta hemen daude izenak. Zozketan parte Sara hartu Zurza gainera txigida lekun jotakoa da. Bai. Hemen kontua da poltsatxonetan papertxoak daudela, eta izenak daudela, eta bertan Irabazlea. Ea ba, aterako dugu papertxoa, 2 sarrera ditugu eta Sara Zurza ostiralean Covent Gardenen kriptan eskeniko duen kontzerturako ze jartzen du abildua areile. Abildua areile. Bueno, idatziko dizugu jakiteko zure izena zein den, ez dut uste areile denik, ez dut inor ezagutzen izen horrekin. Ba, abildua areile idatziko dizugu, zure sarrerak jasotzeko modua azalduz, eta kontatuko diguzu, nahi baduzu story batean bertan, Instagramen, nolako izan den kontzertua. Ez polita. Bueno, guk ere kontatuko dugu ez pentsa. Uste dut, bigarren kafeko jende askoan izango garela. Nio porretan nago, baina ostiralen da, ez? Ni bai. Nien egoniz. Nik ere ezin dut. Ara, nian izango naiz. Sara Zurza eta bere tarrake ikusten. Ostiral honetan, arratsaleko 8:30 izango den kontzertu horretan, sarrerak dagoeneko zozkatu ditugu entzuleok, eta areileerekin harremanetan jarriko gara. Eta bagoaz aurrera, Doinetatik haratago tartean murgilduko garelako segituan, hain zuzen ere, segituan maskak taldeko kideak ere hemen soinu probetan izango ditugulako. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela kantu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan gainera proposamen ezberdin batekin dator. Uda ate joka dugun honetan, oporren usaia nabari den honetan, erritmo dantzagarriago batzuk ekarri nahi izan dizkizuet. Horietan lehena Half Alive talde estatu batuarraren Still Feel kantu puska izango da, eta oraintxe ulertuko didazue zergatik. Esan bezala, estatu batuar hirukotea da Half Alive, 2016an sortu zen taldea, eta gaurkoan ekarri dizuedan single puska hau, bere garaian birala egin zen, eta oraintxe ulertuko duzue zergatik. Izugarrizko kantu puska da, goizean entzun eta eguna alaitzen dizun horietakoa, eta horretxegatik ekarri nahi izan dizuet gaurkoan zuei. Beraz, hauxe da Half Aliveen Still Feel. Gozatu! When I'm furthest from myself, feeling closer to the stars,
I've been invaded by the dark. Trying to recognize myself when I feel I've been replaced. When I'm furthest from myself, getting closer to the stars. I've been invaded by the dark. Trying to recognize myself when I feel I've been replaced. I can feel it kick down in my soul, and it's pulling me back to earth. Let me know I am not a slave, can't be contained. So pick me from the dark and pull me from the grave. 'Cause I still feel alive. It is hopeless. I start to notice that I still feel alive. Falling forward, back into orbit. Yeah. So when I lose my gravity, this sleepy one, drifting as I dream, I'll wake up soon to realize that there's life reaching out to rid me of my pride, call allegiance to myself. I can feel it kick down in my soul, and it's pulling me back to earth. Let me know I am not a slave, can't be contained. So pick me from the dark and pull me from the grave. 'Cause I still feel alive. It is hopeless. I start to notice that I still feel alive. Falling forward, back into orbit. Oh, and I still feel alive. It is hopeless. I start to notice. Oh, and I still feel alive. Falling forward, back into orbit. Yeah. I feel it kick down in my soul. It's pulling me back to earth, let me know. And this heart that beats inside of me will show. Floating in outer space, have I misplaced a part of my soul? Lost in the in-between, oh so it seems I'm out of control. Floating in outer space, have I misplaced a part of my soul? Lost in the in-between, but it can't keep me asleep for a long time. I still feel it. It is hopeless. I start to notice. I still feel alive. Forward, back into orbit. I still feel alive. It is hopeless. I start to notice. I still feel alive. Forward, back into orbit. I can keep it. Keep it open. Just not to notice. Hor txentzun dugu Half-Life taldearen Still Feel kantu puska. Espero dut, zaudeten lekuan zaudetela, aldakak mugitu eta dantzan jarriko zinetela. Urrengo gomendioa Mark Ronson eta Ray artistek elkarlanean kaleratutako Susan kantua izango da. Duela egun gutxi kaleratu zen gainera. Eta oso deigarria egin zait kantu hau, beti bezala Mark Ronsonek barkatu produzitutako edo zerk, baduelako oso estilo berezia, batez ere soinuaren trataran esango nuke, eta Mark Ronsonek beti singleak egiten ditu, beti kantu tzarrak kaleratzen ditu, eta izugarri gustatzen zait, eta horregatik ekarri nahi izan dizuetona. Gainera, nire talde kutxunetarikoa den Tame Impalarekin ere badu istorio berezi bat Mark Ronsonen, izan ere, Tame Impalako Kevin Parker sortzailearekin harreman handia du, eta nahiko jakina da, Tame Impala taldearen edo proiektuaren kantu ezagunena The Less I Know The Better bere garaian Kevin Parkerrek Mark Ronsoni
erregalatu ziola edo esan ziola, hau zure estiloko kantu bada, nik sortu dudan kantu hau zure estilokoa da eta hartu zazu. Eta Mark Ronsonek esan omen zion, aizu hau, kantu honegia da, kantu puska da, ez. Zuk kaleratu zure albumean, eta gerora kantu hori Tame Impala taldearen kantu ezagunena bilakatu zen. Beraz, musikak ere uzten ditu halako istorio bereziak. Baina, gaurkoan, esan bezala, Mark Ronson eta Ray artisten arteko elkarlana ekarri nahi izan dizuet. Hau ere, aldakak mugitzeko modukoa, beraz, altxa aurkitik eta gozatu, Susan. Eyes are like the ocean, her nails are painted green, a cigarette in her mouth and she mouths, hey dear, how you been? Gray skies out the window, but she's a summer breeze. Come and set the tone, now dear, come sit down next to me, Susan. Her hair hangs like curtains, her smile is warm like June. She blinks in slow motion, just like something in the Looney Tunes. Looney Tunes, you can't tell she's into you. She's a winding road that I've been running on down since I was 7 years old. Susan, I would love to hold you if I can. Susan, if you'd allow my left arm and my right arm to collide inside the small of your back, just like that. I need you, Susan. Oh, Susan, I need you. You look so good tonight. Time gives way to the magic hour. Sunset at the bar, you rest your left ear on my shoulder, and I wonder if that's just how you are. I whisper to the waiter, a glass of something strong, says I'm about to finally tell you how I've been feeling all along. I said, Susan, like the ocean, nails are painted green. The moon sounds like a line, but I swear you're the sweetest I ever seen. So I couldn't tell if you're into me. So I'ma say it out loud, say it out loud. I never said the things I should have said I could have, then I guess I'm telling you now. Susan, I would love to hold you if I can. Susan, if you'd allow my left arm and my right arm to collide inside the small of your back, just like that. I need you, Susan. Oh, Susan, I need you. You look so good tonight. I never said the things I should have said I could have, then I guess I'm telling you now. Susan, I would love to hold you if I can. Susan, if you'd allow my left arm and my right arm to collide inside the small of your back, just like that. I need you, Susan. Oh, Susan, I would love you if you look so good tonight. Hortzen dugu Mark Ronson eta Ray elkarlanean kaleratutako Susan kantua. Aste honetako 3. gomendioa Q artistaren Luf kantua izango da. Artista nahiko ez ezaguna dela esango nuke. Q hau Floridakoa da bera, gaztea, produktorea ere bai, eta orain arte
bi disko kaleratu ditu. Spotifyen arakatzen nenbien horietako batean ezagutu nuenin, eta gaurko proposamen dantzagarrietan bere kantu hau sartzea oso egokia iruditu zait. Beraz, gozatuko duzuelakoan, hementxe duzue Q artistaren Love kantua. I think I found it, I can't seem to stop it. The love is going crazy, I think I need to stop it. Wait, I think I found it, I can't seem to stop it. The love is going crazy, I think I need to stop it. Wait. I've been trying to live this life for oh yeah, but it comes down, down to the ground. Show you a different side that I always went from another. But time and time again I tried to show ya, but you know I screwed it up, everything away. I think I found it, I can't seem to stop it. The love is going crazy, I think I need to stop it. I think I found it, I can't seem to stop it. The love is going crazy, I think I need to stop it. Wait. Been trying to make it on my own, yeah, but it comes down, so I'm going down. I'm trying to get to know ya, I'll show you what it's all about, cause I know that I have much to offer. But time and time again I tried to show ya, but you know I screwed it up, everything away. I think I found it, I can't seem to stop it. The love is going crazy, I think I need to stop it. I think I found it, I can't seem to stop it. The love is going crazy, I think I need to stop it. Inside, you wonder why, to explain what's inside. This love is flowing by, are you understanding me? And the way I talk my love, and I was different from other people, but I know it's from above, so it's so good. Just a different side. I think I found it, I can't seem to stop it. The love is going crazy, I think I need to stop it. I know I want this for real. I'm sick and tired of lying girls that never want to be real. I know I wanna get this for real, but I can't do it alone. Now that I just want this to be real. I think I found it, I can't seem to stop it. The love is going crazy, I think I need to stop it. Wait, I think I found it, I can't seem to stop it. The love is going crazy, I think I need to stop it. Wait. Hortzentzun dugu Love kantua, Q artistaren Love kantua. Aste honetako azken gomendioa Leven Kaliren Sleepwalking kantua izango da. Hau ere, aurrekoa bezala, estatu batuarra da, produktora bera eta sona handiko artistekin lan egin du gainera. Beraz, gaurko proposamen dantzagarriei amaiera emateko, Leven Kaliren Sleepwalking gozatu eta guk hurrengo astean entzungo dugu elkar. Ondo segi eta aio! I know you can hear me calling.
eyes. Open my mind for you. Open my mind for you. Learning inside. All this desire for you, baby. There's no one in the world can stop the fire. Oh, there's no one in the world can stop the fire. I've been sleepwalking and daydreaming, daydreaming, daydreaming. I've been sleepwalking and daydreaming, daydreaming, daydreaming. I've been sleepwalking and daydreaming, daydreaming, daydreaming. Oh, baby, I know you can hear me calling. Zuhaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik. Jaik errepide dira aintzira noa, pausoz pauso. Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten argazki eixo. Ez digute erraiten zer. Ameslariek argibidea baizik ez dute erakusten, dio kantu honek. Ameslariak jarraitu beharko orduan. Ni behin izan nintzen egetako bat. Beste bat, baino ez. Eta baita zu ere, seguru. Denok izan dugu hortik zerbait, inoiz. Baina zaila izaten da, ametxetan irautea. Eta bat erratzen dijoa. Aurrera egitearekin nahikoa duen arte. Modu batera, ala bestera. Ondo izaten da, alakoa gogoraraztea. Gu ere ameslari izan ginela. Berriz izan gaitezkera. Ez garela gehiago itoko besteen erranetan. Eta dena berriz eraikitzea posible dela. Paperezko hegazkinekin egiten genuen bezala. Gaur, hau gogoraztera datorkigu taldea. Goizeroko maska beste toki batean utzita, biluztutako tarte horri helduta. Norbera berriro ameslari denean. Ameslari berriro. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoetan, maskak. Mazterrak alatzen, edertzen, kaltetzen, ora ari da dena eralatzen. Egunon, maskak, zemuz? Egunon, txa. Gaur beti eta batik daude gurean, baina talde guztiarekin etorri dira, izango dugu haiek entzuteko aukera. Bai, uste dut, soinu probak ikusita, izango dela bigarren kafean izan den talderik akaso sonoroena, ozenena, ez? Gure elkarrizketa akustikoak deitzen diegun horietara, egokitzapen elektrikoa egin dutenak, baina gogoz, oso itxura ona du soinu proban entzun dugunak, ez? Aipatu diet, normalean ohituta gaude erlako banda formatuan etortzen denean jendea, jazz taldeak edo erlako talde leunagoak ekartzea, baina lehen aldia da rock talde bat. Bai, izango nuke baietz, rola baketak helduta, bai, baina ondo ederra, itxura polita du. Kantu berri batekin zatozte? Bai, hori da. Ameslari izenekoa, zer moduz izan da kantuaren narrera? Kantu hori oso ajo izan gira hori ateratzea aspalditik baginuela eta grabatu dugula eta oso pozik gira hori ateratzea eta ajera bikaina ukan dugu eta oso konten gira lan egin dugu pertsona hainitzekin eta oso ajo eta pozik gira kantu hori ateratzeagatik eta bere bidea indeza dan. 2024an jaio zen Maskak proiektua, itsaso eta bidarri artean jaiotako taldea da, eta gaur gurean dira, haien azken lana, eta lehen urteero hauen inguruan hitz egiteko. 2024an atera zuten haien lehen lana, buruz buru, izenpean, eta horrekin ibilizaren Euskal Herritik bueltaka.
Eta bueno, esan bezala ameslari kantuarekin iritsi dira gaur. Kurioso da, Pablo, ze badira taldeak, ari gara esaten ez duela, egun batzuk 1000 saio ospatu genituen, eta, gure denboraldi honen azken txampan, 7. denboraldiaren azken txampan murgilduta, badira taldeak ala eta guziz ere harrapatzen dituzunak, dagoeneko ibilbi bat badaramatenak, eta gero, bigarren kafearen lagun bilakatu direnak, ez? Zainaute lorri eta, hainbat urte egon eta gero, ona etorri zen harmonikarekin lehenengoz jotzera gurean, eta horrelako momentuak izan ditugu. Maskakin kasuan, oso hasieratik ezagutu ditugu. Durangoko azokan harrapatu genituenean, oraindik Euskal Herriko askorentzat nahiko ez ezagun eta fresko harrapatu ditugu, beraz, izan daiteke, ez, euren pare-parean hasieratik ibili garela, eta hori ederra da. Bai, izango ditugu urte hauetan ziur. Hori da. 2000 saiorako ere gogora daitezela gutaz, igualan jo behar dute eta. Bikote, Pablo gor dauka, ez, galdera bat beti egin behar den horietakoa, dela, hasiera hori, eta guke nahiko hasieran ezagutu bat zintuztegun ere, entzule askorentzat, eta oraindik maskak nondik nora jaio zen ere, badela pixkate zalantza edo mundu guztiak ez dakien zerbait ez. Maskak nola sortu zen, lagun banda bat, egun batez, maskak talde aintzin, aritu zena talde batean, munduko kantu famatuenak jotzen, hainbat esena gainetan, eta proiektu hau bukatu izan behar zen, eta ezin zuten hortan gelditu, nien nintzen magne, ezin zuten hortan gelditu musika, orduan talde bat nahitu zen sortu, bizike lagunak nintzen haiekin, eta gaur egun ere. Oraindik. Bai. Eta hola sortu zen maskak, eta komposaketak eginez, eta bai. Bai, beti lanik ezagutzen gira, eta beti lanik musika munduan bizi gira, eta orduan gure sorkuntzetako proiektu bat sortzea garrantzitsua izan da guretzat. Eta beraz, bai, maskak sortu da hola, lagunen artean askira musika bat sortzen, beste bat, eta gero hautatu dugu albuma bat sortzea. Eta bai, hortako, lagun banda bat eta musika zaleak. Eta izena, nola aukeratu zenuten? Maskak, izen oso ederra da? Maskak izena, hastapenan maskak kantu bat zen, eta kantu honetan zen irudikatzen ginuen pertsonai bat, editasun batekin skizofrenoa zena, eta maska hainitz bazituen bere bizian, eta pertsonai hainitz, eta egin dugu lotura bat, eta hitz hainitz sortu ditugu albuma honentzat, eta lotura zen gizarteko problemak, eta orduan konturatu gira, gizartean maskara bat emaiten ginuela, kukutzeko pixkat, eta ez gure izaera erakusteko. Orduan maskak, da maska bat, gure egiazko nortasuna kukutzeko, eta ez bestei erakusteko. Zuen web horrildean sartu, eta aurrengo irakurri daiteke. Atmosfera energikoa eta melankolikoa sortu dugu, rock eta teklaren arteko elementuak fusionatuz. Esango nuke, egia dela, eta maskak zuzenean ikusteko kera izan dugunek, ere hau esan dezakegula, badagoela hor oso, energia handiko zerbait, eta aldi berean oso gertuko egiten den zerbait. Nola gertzen dezu, Seatzen gira kontzertu guziak jotzen, zakit musika emanez, zinez maite duguna eginez, eta seguraski jendeak hori ikusten duela, eta honek duela sortzen gerturatasun hori. Bai, eta energia, beti entzuten dugu joka, elektroa, musika energia, guk ere, eta ere gerturatasun hori sortzen dugu, aipatu dugun bezala lagunak baikira, eta esena gainean senditzen da nik uste, animaleko plazer bat hartzegu kontzertuetan jotzea, eta jotzegu azkena baliz bezala, eta nik uste energia hortik heldu da, eta gerturatasuna ere. Holtzan ikusita eta uste Pablok aipatzen zuen energia hori ikusita,
sentsazio ematen du bazaretela lokalean lan asko egiten duen talde bat. Ez dakit, ala den, badaude, taldeak gehiago etxean lan egiten dutenak, eta gero elkartu, eta beste talde batzuk lokalean ordu asko egiten dituztenak. Non kokatzen zarete? Gu girelako betiko lagun talde bat, ikusten gira egunero, ez da egun bat ikusi gabe, eta Patxik bere etxean badu lokala bat, eta han dugu gure errepikaiak egiteko eta sortzeko eta hainbat gauza egiteko lokala hau. Eta egunero ikusiz, ez gira ikusten bakrik musika sortzeko, egiten dugu aktibitatea hainitz, eta honek ere gure hartan sortzen du olako lotura bat, eta ustez hau ere ikusten da kontzertu den demora. Sentsazio hori ematen du bai, ez? Badagoela, nola deitu, bada hegoaldean joera esateko talde batek grasa duela. Engrasatu da. Bai, koipea edo, ez dakite... Kotxe baten, ez? Justu iruditzen... Bai, ez dakit iparralden zin kontzeptu erabiliko zenuketen, baina nolabait badagoela taldearen makinaria oso ondo funtzionatzen, ez? Badagoela hor... Koipe hori, grasa hori, ez dakite... Jada, bi urtez hasi gira duela, orain 3 urtek hasik proiektu hori muntatzen, eta asko landu dugu, bai laiva, bai zuzenezkoa, eta bai albuma. Eta nik uste senditzen da esena gainean hori hainiz landu dugula, eta errepika hainitz, eta da. Kantu honek? Bai, edarrak. Zuk aipatu duzu, zu gabe zegoela taldea, eta gehitu zinela, baina taldeak orain tekla, sintetizagailu eta horrelako soinu eta geruzetatik asko dauka, beraz, horre egonda ez, soinuaren bilaketan lan handi bat teklatuetan edo gertatu behar izan dena, ez? Bai, hori da. Lauen artean bakoitzak ditugu influenzia ezberdin hainitz, eta batek badu, ez dakit biziki maite du joka, bestak elektroa tope, batek popa, piskat denetarik, eta denen influenziak batuz, lortu dugu. Nahi ginoen egin joka, eta elektroa ere, eta ez genikien nola nahastu biak, hasi ginen nola maketa bat egin ginuen parte bat joka, eta bestea, alde batik bestera, elektroa, eta ez zuen zentzurik bat ere. Baina lortu zen duten gero hori uztartzea, ez? Bai, gero berriz pentsatu ginuen, eta hilabetak eta gero berriz etorri ginen musika honen gainean, eta lortu ginuen nahasketa hori hobetzen, eta atxeman ginuen bai. Nik uste, eskatuko dugu da hemen banda prest daukagu. Zein izango da joko duzuen lehenengo kantua? Lehena antzerki izango da. Ederki, zoazte gure barkatu, hau ez da behar nuen soinua, baina hau bai. And bigarren kafe. Hau ere etzen behar nuen soinua, hau bai, badoaz gure zeta akustikora. Bigarren kafearen elkarzi eta akustikorik elektrikoenean, maskak taldea eta euren antzerki nahi duzuenean. Antzerki baten mundu hortan ez utzi aurpe giaidekien Urosenaren txapelketan Norkordeko ditu malkoak hobekien Haritzen gira tarteka ene baitarekin kuku gordeka fotoa
zer ditzen dut, nire karioan ez zorionari txeka. Jateran azazue ziro sakan ontatik, ogeldi, itzararen kipirian gauditzen. Korrika egin atagin, ene sengimenduen atzetik, bakardadea ies egin, hori baizik ez baitik gehiago buruan. Negu beltza, bezain irun, mairuarekin moldatu budina. Ene binaren oiartzunak, izten dudan maska egonen da berdina. Jateran azazue zir sakan ontatik, ogeldi, itzararen kipirian gauditzen. Jatera, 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 jatera nazazue, jatera nazazue, jatera nazazue, jatera, jatera, jatera nazazue, jatera nazazue, jatera nazazue, jatera, jatera. Jateran azazue ziro sakan ontatik, ogeldi, itzararen kipirian gauditzen. Jateran azazue ziro sakan ontatik, ogeldi, itzararen kipirian gauditzen. Hortxe entzun dugu antzerki eta badatoz gure entrevista sete honetara, honendik galdera asko dauzkagu eta egiteko, Pablo Goiuri, eta berriz ere gurean ditugula, egingo dugu aurrera hain zuzen ere, hementxe beti eta batitekin, eta heldu Pablo, heldu, bai. Kantuen sorkuntzaren inguruan, ipatu dezu gainera oso lokaleko taldea ez, ipatzen genuen mazaretela, eta nabaritzen da influentzien asunto hori, hainbeste aldetatik jotzen duen zerbait dela, eta baita, kuriosidadakan letren inguruan, eta, zein nola idazti dituzuen letrak, denen artean egiten dituzuen, edo, zein den zuen prozesua? Eta egia jaiteko letretan, entsatu gira, hastapenan, guk idaztea, baina ikusi dugu, sobra zaila dela. Letra hon, baginuen base musikal bat eta melodiko bat ona, eta beldu ginuen hori haustea, letra txarrekin, eta importantzia maite diogu musikari hitzai, eta orduan galdegin diegu lagun batzuei, bazakitenak idazten, eta guk, oso txarraginen, eta bai, beraz haiekin lan egin dugu, baginuen ari gorri bat, baginakien zer nahi ginuen aipatu albuman, zer gai orokoja, eta orduan haiekin ikusi dugu zeinek zer jango zuen, eta batzuk ere gaiik ez zuten, eta ulertu dute gure unibertsua, eta hola eginda lagunekin, eta oso konten gira letretaz. Iretzet super interesgarria, hori. Egoten dian idazleak lanean, ez? Eta ze nolakoa den prozesu hori. Erresa da ulertzea idazleak zuk esan nahi dezun hori, eta... Ez beti, Hori gero bestian sartu behar da, eta... Bai. Gure lagunak direnez, erdoan haiekin batzen gira, eta ez ditugun erran nahiak ulertzen, haiekin ikusten dugu, eta zinez dena untsa ulertzeko, letra guzia barneratzeko, eta gero maketetan txartzeko. Eta egia da,
gure sortzeko prozesua pixkat desberdina dela. Hasten gira, maketa bat sortzen musikalki, orduan betik baitu ideia pila bat bere gitarrarekin, eta sortzen ditu hola akorde batzu, eta hortik abatzen gira, eta gero sinteak, teklak, bateria, eta bukaeran sartzen dugu hautsa. Eta estruktura, gu maketetan estruktura finko bat, eta hula aldatu nahi duguna beste alumaren zat, maskaken bada estruktura bat, eta kasik aldi guztitan hori egiten dugu. Eta hori senitzen da, hori kendu nahi dugu, baina zaila izan zaiguz, eta hasten gira hori maketa osoa sortzen, eta gero ahotsak emaiten. Ameslarin, gertatu da prozesu hori dagoeneko? Nola baite aurreko egitura hori xika bat aldatzen hasi nahi hori edo? Bai, ez da? Eta nik uste senditzen dela ere, bada beti pop struktura eta errepika, kopa eta zubia, baina ala ere ez da egin musika honetan desberdina izan da. Ukan ditugu hitzak, baginakien zinez nahi ginuen bai melodikoki, bai energikoki eta azkenean sortzua eta bizki kontegina. Bada gaia normalean hitzak idatziko dituenari eskatzeko joera, edo liburu uzten diozue gaia, hori da lehenengo galdera. Zuek eskatu, haizu, kantu hau sentitzen dugu, ez dakit, honi edo honi buruz, edo esaten diozue, hau da kantua idatzizuk nahi duzun tokitik. Lehenean izan da pixkat hola, bazen gai orokor bat, baina aski libre izan dira, zta nik uste gai bat inposatzen badiegu, azkenan haiek sendituko dira ez aske eta ez dituzte haien gauzak janen nahi duten bezala. Hola ikusi dugu lehenaren zat, baina orain beste albumen zat eta beste kantuen zat, egia da nahi dugula zinez gai zehatz bat aipatu. Eta orduan hor lan egin beharko dugu gehiago idazleekin, horrentzat. Ari gara, etengabe hitz egiten, kantak partekatzearen inguruan, ez? Bai idazleekin, bai zuen artean, nola egiten den kolaborazio horiek eta nola ideia bat bestearekin batzen den, eta duela hilabete eskaz, duela hilabete argitaratu zenuten ere aurtengo atortxuko kantua, Biterdi izenekoa, bertan, entzun ditzakezue, Maskak, Mirua, Monsieur Lecrep, Txingilika eta Zetak, besteak beste. Nolako izan zen prozesu hori ere ez da jende asko batzea eta ez da erraxa izan behar. Biziki ezberdina izan zen, prozesua. Batu ginen etxe batean, eta... Denak? Bai, denak. Etxe handia zen. Etxe handia, Etxe edeka. Eta erabili ginuen bakrik etxearen parte bat, eta han ginuen musika egiteko toki bat, eta ez ginen aterak asik, barnean egon ginen. Eta prozesua biziki interesgarria izan zen guretzat. Eta hasi ginen, batu ginen, eta amaia inguruan ezar ginen, eta ginen gaia. Eta orduan bakoitzak papera bat hartzen zuen, eta idazten zituen gauzak. Eta gero dena batu dugu, eta musika eta letrak dena betan sortu dugu, eta hola izan da. Izan zen argidura bat, eta ariketa biziko ona guretzat, ezta aldatu gaitu gure mundutik eta gure idazteko manera. Hitzak guk idatzi ditugu beraz, eta dena ber momentuan egiten zen, bai melodikoa, bai hitzak eta bai struktura, eta hori gibeltasun hainitz eman digu gure idazteko maneran eta komposatzeko maneran. Interesgarri, Bai. Beharren arabera, bakoitzak daukana jarri, denak ea eta bakarrak, inorez da bat bakarrik, zure askatasunak askatzen hauni. Zure berdina ez da zure... Beste, gai bat atera nuen, gai oskola, helen aipatu dizuet, ego juriri esan diot, nik ezagutu zintuzte da, behin, azkainen, kontzertu izan genuen, lehenengo guk jotzen genuen, eta, moganekin, eta ondoren, maskakek, nik orduan ez nuen maskak ezagutzen, Instagramen edo zerbait ikusian euken, baina ez nuen entzun, ez? Eta, soinu froga bukatu, jetxin nintzen estenatokitik, eta atzean ikusi nuen montatua, bateria, basua, dena. Eta konturatu nintzen denak bazeukala
toke more bat. Eta zanon, jende hau, ze estetika landua, ze ondo, ez? Eta gero batu ginen ikusten da, zaten, flipatu nun, eta gorentzan gero investigatzen eta saltxeatzen. Baina ordutik oso egarria egin zait eta oso mirestekoa, estetika lantzeko modu bat, badezuela oso argia eta oso nabaria dena, agian Euskal Herrian orain gerozta gehiago, ez? Garrantzi hartzen ari den hori, baina beste musika internazionalagoetan garrantzizkoagoa dena, ze garrantzitu estetikak zuen musikan? Bai bideoetan, bai kontzertuetan, bai... Kriston lekua eta garrantzi haundia gure bai estetikan, bai gure Instagram konduetan ikusten da, bai gure komunikazio guztian, eta gure irudia egia da zaintzen dugula, importantea atxemaiten baitugu, eta beste arte mota bat da, eta hori oso gustukoa ukan ginoen, beste lagun bat dugu berekin lan egiten duguna, proposatu ginean egitea diskoaren azala, portada, eta hori egin eta oartu gira berkin duela gero hori komunikatu, argazkiak egin eta bera motibatua zela gurekin lan egiteko, eta beretzat ez zon sekulan egin hori, behia zen beretzat. Eta orduan askira hori lan zen, eta oartu gira, gaur egun musika proiektu bat nahi ala ez, komunikazioa landu behar dela eta irudia ere. Kantu honak egiterekin soilik ez du balio. Ez. Hori iritsi dadin. Gaur egun ez. Bada beste zerbaitak oso atentzio ematen duena, eta da oso hasieratik soinu teknikaria eta argi teknikaria eraman duzuela zuekin lanean, eta lana handia egindako teknikariak direla, eta argietan ere diseinu bat, erabat musikarekin lotutakoa, Durangon hori ikusi genuen, gerora nik ikusi zaitu ere, eta, astapenetatik, ez? Diskoa atera eta ja bazegoen apostu handi xamar bat, eta hori, esango nuke, ez dela inoikoa, eta uste hemen badagoela, mugaren aldebietako eragin bat, ez uste dute iparraldean joera kultura gehiago dagoela akaso hori guztiare zaintzeko, hegoaldean pixa beranduago gabiltzala zentzurretan. Posible da, hola sentitzen duzu akaso? Nik ez dut sobera, ez dakit sobera, ez dut ikusten holakorik. Justu nahi ginuen, betik randuen bezala, dena zaindu nahi ginuen, bai eta argia, bai eta soinua, eta ekipa on bat montatu nahi ginuen, bakrik lagunak gira, denak hor, ekipan, eta soinuaren aletik, zinez lan animaliko bat egin ginuen, bai eta argianen aletik, eta ikusten gira bat eta bestaren etxean, ikusteko jeltsuk gure argiteknikariak zer egin duen, hola programazioan bere telebistan egiratzen dugu, gero egiten ditugu gela batzuk atxamaiten ditugu egiteko erresidentziak, hola soinuaren zatun probatzeko, eta egia ezan bai saiatzen girela holako lan bat egita, eta ez dakit nola pasatzen den egoaldean. Uste dut ez, Pablo, egoaldean talde batek argiteknikaria berarekin eramateko, bataz beste 3-4 disko eta 60 kontzertu egin dituela lehenago argi teknikaririk gabe. Eta hori badego ikasteko hemen. Bai, eta... baina... ez dakit. Nahi izan ginuen kuadro profesional bat eman astapenetik, eta hori ez dakit. Eta da, piskat, miresten bai ginituen olako taldeak, heldu dira, 10 dira, haien argi teknikaria, soinu teknikaria, dena... ez dakit, dena kajatua, dena ondo, eta egoaldean ikusten diren taldeak olak, animaleko taldeak dira, eta oso ezagunak, eta egia da, iparjaldean bat direla olakoak, eta egestasunak baitu ere ditu laguntzekin, eta hori nabaritzen alda nik uste egoalderekiko. Zure asko. Gai honekin bukatzeko, gomendatuko diot entzulego guztiari, joateko ikustera ameslariren bideoklipaz, zentu hortan ere, hori ere oso landu dago, eta esan bideo ederra. Azken kanta eskatuko diegula, uste? Bai, nik uste kontatu beharko diguzuela, zein izango den joko diguzen bigarren kantu hori? Izango da Aja Bost. Ados, bagoaz gure sete akustikora bidean, maskak tarrak agurtzera.
bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, eta gaurko saioa bukatzeko maskakiko lagunak eta arrabost. Boskote mila esker eta nahi duzuen arte. Azken kantuarekin uzen zaituztegu entzuleok eta bihar hemen izango gara bueltan. Herritik kanpo noa, jakin gabe nora, denbora utziz bertan, adaretik ostora, helmugarik gabe, mundu osora, eraiki dutan hautziz, azegura, bukadu gabe, bihotzean dudana, jakin minez, niatzera doa, bukadu gabe, bihotzean dudana, zabal giten, erizeri kanpora, urrundu nahi nuke, soa baztertu gabe, Ola gira batzutan, oartzen nahi gabe, ez dutela soilik ardiak, sartzen nahi, tira gira sartu, ezai inoizten balde, bukadu gabe, bihotzean dudana, utxakin minez, niatzera doa, bukadu gabe, bihotzean dudana, zabal giten, erizei kanpora.